Eta zue kantatiko duzu? Bai, kantatuko da, bizket, zer politeto izaren kontatiko datzu. Zen mutiko bat Eki izena zuen. Eta bazituen 8 urte. Bai, 8 urte. Eta Eki ikastolara gaten zen. Nafarroan bizi zen. Olentzerok ez da terran, zerritan une horrendata, Nafarroan bizi zela. Bazuen arreba bat, eta bere arrebak izena zuen Irati. Irati bazituen 14 urte. Haundi zen Irati. Eta Irati eta Ekin gurasoek lan hau hitz egin behar izaten zuten.
ez zuten sosaunitz, eta ordu haunitz pasatzen zuten etxetik kanpo. Hortaz, Iratik egunero biltzen zuen atxaldetan Eki ikastolan. Hartzen zuen Eki, eramaten zuen etxera, maten zion merendue, bokadile prestatzen zion, eta gero laguntzen zion etxerako lanekin. Zerbait irakurri, zerbait idatzi, arras langilea zen Iraki. Eta laguntzen zuen haunitz. Egunero ikastolatik etxerako bidean pasten ziren denda batetik. Eta denda hortan sartzen zuten arropa, zapata, txutxerie, joskailuek, eta denda horrek izena zuen Prudentxin denda. Eta Prudentxin denda, urtero, abendu asmentan, Olentzeroren irudi handi betpatzen zuten. Eta onduen, horako zaku handi bat. Aurrek, gutunak sartzeko. Ekiri ikeragarri betetzen zitzaion handi pastia eta Olentzera ikustia. Eta egunero orten zion Irakiri. Iraki, favorez, geldituko gara gau, favorez. Eta Iraki, lan emar dut, batutetxeko lana. Erten zion Eki. Baina egunero erranterra, azkenean Eki triste batu zen. Eta Iratik erratzuen, bueno, tratu betinen dugu Eki. Abertze tratu nahi duzu. Bueno, zuk astebetez etxean, egunero, atxean laguntzen bali duzu. Eta maia batu, maia bildu, eta zerbait laguntzen baduzu, hortxilerian Prudentxi dendara lanen gara. Bai. Eta hasi hortan, egunero, aitea mai laguntzen ziren. Zerbait ontzien bat pegatu, maia patu, maia bildu. Bueno, arras ongi. Eta hortzileri iritsi zen, eta beresketo zen Iraki. Eki konten zagon, Prudentxiren dendara gango ziren, eta Olentzera ikusiko zuten. Iritsi ziren, eta antxe zagon handiak, geldi, goraxe Olentzero patua. Eta Eki beranduan patu zen. Eta hasi zen erten, Olentzero, aurten gauzbet eskatu nahi datzu. Badaki urtero, niretako kamiona, edo kotxea, edo puzberen bat, edo ipuinen bat eskatzen dutela. Baina aurten ez, aurten opari berezi bet eskatu behar datzu. Eta orduen, bapatian, Olentzeroren begiek dir egin zuten. Eta hasi zen, Eki begitu zen, harritue, solasen aizen Olentzero, eta errantzion, zer nahi duzu Eki? Eta errantzion, ez du niretako deus nahi. Nahi dut, nire arreba Irakiren dako, bizikleta polit bet. Beri aia arras tikie da. Eta horrekin gaten zen institutora, orain oinez gaten da. Oin nahiko nuke eskatu, nire arrebaren dako bizikleta bat, niretako deus. Orduen Olentzero, behiretu zion eta errantzion. Arras mutiko zintzua zara, eta bihotzonekoa gainera, zuretako eskatu biharrean, arreban dakoa izara eskatzen. Bueno, baino badakizu, bizikleta bat, arras gauza hondie dela niretako ere. Gauza bat eskatiko datzu. Zu, gutun bat idazten baldin badidazu, zu bakarrik, inore laguntzari gabe, nik Iratiren dako bizikleta ekarriko. Hortxe ditu zen, egunek idatzi eta idatzi, bera bakarrik. Eta Iratik erraten zion. Eki, zer? Laguntza behar duzu? Ez, ni bakarrik. Eta horaixi egunero, idatzi. Eta gutun polit beti idatzi zuen. Eta abenduaren 20 baino lehen, Olentzeroren zakuen sartu zuen. Eta egune pastu ziren, iritsi zen gaua. Urtero itetxi damatzen etxera gaten ziren. Bai Eki, bai Irati eta bai gurasoa. Afaldu zuten, bixi afaldu eta guatzean sartu zen. Urduri zagon, zerten zuen, Olentzerotik hartzen duen. Guatzean sartu, biramunian jeki, eta segituan, Irati, gazen. Bera matxiren etxean, zuaitzaren azpien batzen zuzten opariek.
eta baina budo gantziren arat. Baina, badakizue aratgan eta etzegoen txirrindulari. Erran zuen eki, txirrindula, nun dago? Baina bazen zuaitzaren azpien, arako papertxo bat. Eta papertxo hortan batzen zuen, eki. Hartu zuen eta mantxo irakurtzen hasi zen. Eki, arras ongi idatzi duzu gutuna. Zoaz, balkonera. Papera utzi zuen, eta fite hartu eta laster batean balkonera atrazen. Eta antxe, inoiz ikusi zuen bizikletari politena zegoen. Xuriek, urdinek, bazuen kolore guztietek, ederra zen. Eta horren oio egin zuen. Irati, zartu Irati! Irati laster batean gantzen. Eta orduen erran zion. Irati, bizikleta hau zuretako da. Irati, hasi zen igerrez. Erran zuen, niretako? Txirrindula hau niretako da? Bai, nik eskatu diotela ez zuretako. Erran zion, inoiz ez da egongo zu bezalako mutil honi. Eta bihotz honekorik. Arrasona zara. Beraz, zuek ere badakizue, onak izan, eskuzabalak izan, eta bihotz honekoak izan. Eta oletzerok ere, bere oparitxoak ekarriko ditu. Eta ala bazan, edo ez bazan, sar dadila, Elizondoko plaza. Ikusi duzue, ekik bere lan egin zuen, eta begirazte opari hartu zuen, beraz? Badakizu zein behizuen, bai? Eta noiko da mara, elurra mara, tof, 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 tof. Leiotik begiratu, dena txuri, txuria. Elurra mara, elurra mara, tof, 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 tof. Leiotik begiratu, elur panpin handi bat, dena txuri, txuria. Elurra mara, tof, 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 tof. Leiotik begiratu, amona dabil dantzan, elur panpin handi bat, dena txuri, txuria. Elurra mara, tof, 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 tof. Leiotik begiratu, olentzero badator, amona dabil dantzan, elur panpin handi bat, dena txuri, txuria. Elurra mara, tof, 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 tof. Elurra mara, tof, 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 tof. Kaskasatean, norlari letxean, ikusi makusin, nor naizen ikasi, prakazabalak, atorra urdinak, haiene ez dakit ezer ez, haiene kontatu mesedez, haiene ez dakit ezer ez, haiene kontatu mesedez. Kaskasatean, nor dabil etxean, ikusi makusin, nor naizen ikasin, mutu zikina,
Santoaren kana Atzaimako zagarama hartu betxo bana Pintandon, egu berrion Zorion, gabonak pintandon egu berrion Zorion, gabonak gabon Pintandon, egu berrion Aula picula tumba esconde la picula tumba Jesús María José Aula picula tumba esconde la picula tumba Jesús María José Adiskideo ikusi duzu bezalai horietan atzaia Atzai txiki, atzai handi, atzai mutu neguna Aula pikula tumba eskunde la pikula tumba Jesus Maria Jose Aula pikula tumba eskunde la pikula tumba Jesus Maria Jose Lorerireko oso deko negua letxe txokoa Lorerireko oso deko negua letxe txokoa Gaur jaio da, gaur Jesus antxoa Lorerireko hiru errege izan baten arrastoan Lorerireko franka, hirurak zaldiz badoa Aula pikula tumba eskunde la pikula tumba Jesus Maria Jose Aula pikula tumba eskunde la pikula tumba Jesus Maria Jose Adiskideo ikusi duzu bezalai horietan atzaia Atzai txiki, atzai handi, atzai mutu neguna Aula pikula tumba eskunde la pikula tumba Jesus Maria Jose Aula pikula tumba eskunde la pikula tumba Jesus Maria Jose
ezer ez, aiene kontatu mesedez. Aiene ez dakit ezer ez, aiene kontatu mesedez. Kaskasatean, nor da biletxean, ikusi makusi, nor naizen ikasi, pipa ahoan, ardoa bertan, bai, lehen orain eta gero, zuzara gure olentzero. Bai, lehen orain eta gero, zuzara gure olentzero. Hemen bazen mutiko bat kataliko batzukin, bera ere kataliko negetzen du. Dena. Eta, dena ikusten du. Eta ikusten du zeforik. Hori badaki bera. Eta gustatu izan ez zaio Hori gustatzen zaio urte da. Uberen kantatzen dutena, bastan ikasarako. Barkakoa. Hori kantatzen dutena, oberena. Eta baten zuzen musua. Baina goren txabila izan du, Baina, abita joan Orain, nien dugu azken kanta. Ole olentzero, fantxiken gargero. Ole olentzero, fantxiken gargero. Ole olentzero, fantxiken gargero. Ole olentzero, fantxiken gargero.
Fantxiken badugu denentzat opari, Txikentzat jostailu, ta ropa ugari, termiko beroak ez pasa hotzarik, ta sujetadore taietan ugari. Horra, zatoz, fantxike dendara, baserritar jantzietan baduzu aukera, gonator korpiñoak zapinta mandarrak, etorri eta probatu kolorea barrak. Ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero, ole olentzero, fantxiken gargero. Iruritan Elizondon Arkupe txokolategi goixotegia. Txokolatea lortzeko kakaoa prozesu luze batetik igarotzen da, jatorrizko kakao naturala erabiliz. Prozesua osorik egiten da Arkupe txokolategian. Bonboiak, trufak urrakin egina, txokolate almendrarekin, txokolate tabletak dira prozesu horren emaitza goxoenak. Arkupe txokolategi gozotegian baitere pastelak, tartak, pasta kopilak, eginen karguak Iruritan edo Elizondon, bisita web orria. Arizkunen ordoki industrigunean Indauto tailerra. Autoen mekanika, elektrizitatea, haize egokituen konponketak, zirriken aldaketetan eskaintzak. Indauto tailerra ordoki poligonoan, 9 4 4 4 8 4 8.